Fermin aspertuta dago. Fermin ez daki zer egin. Armairutik atera ditu jostailu guztiak. Eta ikusi, ikutu eta gorde ditu berriro armairuan. Robotak, espazialontziak, joku elektronikoak, auto bat bere mandoarekin, baina beti bezala pilak gastaturik dauzka. Eta ez daki zertan jolastu. Bakarrik dagoenean, aspertu egiten da Fermin. Gorkaren etxera joateko baimena amari eskatu dio. Ama, Gorkaren etxera joan naiteke? Bai, baina ondo portatu, Kontuz ibili. Gorka bere auzokidea da. Gorka ez dauka jostailu askorik, baina dauka kajoi handi bat eta biak erraz kabitzen dira. Fermin eta Gorka gauza berriak asmatzen ari dira beti. Kajoi handi horrekin era askotara jolastu alda. Oraingoan kajoia zera da? Bai, suhiltzaileen kamioia! Eta orain berri zer ote da? Bai, piraten ontzia! Ainarak ere, Gorkaren arrebak jolastu nahi du. Eta orain, zera da kajoia? Marie Rauskinen karroza polita. Eta orain, zera da? Bai, denda polit bat. Eta orain zer egin dute Gorka, Fermin eta Ainarak? Nik uste dut, kanpin denda bat egiten ari direla. Ongi bilia altzara Gorka eta Ainararekin? Bai, apa! Jolines, Gorka dauka kajoi bat eta egin dugu denetarik, da super txuli! Begira umeak, nik ere egin dut nere itxasontxia. Bueno, hobeto esan da guztion itxasontxia. Beitu zelako bandera polita piratena. Eta orain erakutsiko dizuet alboak. Oso politak dira, alboak, begira. Wow! Leihoak ikusten dira. Eta hemen dago sorpresita bat. Noren izenak dira hauek? Bai, zuen izenak, 5 eta 4 urtekoen izenak. Eta beste aldean... Oi ba! 3 urteko umeen izenak. Eta hemen, aiba, 2 urteko umeen izenak. Ze polita! Hau izango da gure itxasontxia. Eskolara voltatzen garenean, eramango dut eskolara. Eta egingo ditugu jolas asko. Guau! Bueno, umeak, pres nago nire itxasontxia. Bueno, umeak, banagoia pres, begira, jarri dut txaleko, botak, txano hartu dute, kainabera, eta orain, itxasontxi barrura noa. Ui, oso eta tarara. Eta orain, kaina botako dut. Hau izan behar da, bizigua edo negatxa. Ai, ama! Txorizo bat! Arraina, marraina, nora zoa zainarin, itxasora noa nire lagunekin. Bai, nire lagunekin. Orain balea, rapatu dut, seguro, begira, kainabera. Zapata? Nor bota du zapata itxasora, burutik jota dago. Ai, ama, zelako pazientzia, ia ber orain zer topatzen dudan.